Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jardezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Arratsaldeon denoi beste aste bete pasa da. Gaurkoan dagoeneko 7. saioa da, baina gaurkoan Jose Mari arratsaldeon saio berezi batekin gatoz. Arratsaldeon, Josu, bai, desberdina, orain arte egin dugun saiorik bereziena izan daiteke, gaur ez delako alamoduko saio bat izango, gonbidatu berezi bat bai daukagu, ezta? Hori da, jendeak dagoeneko ikusiko du lerro buruan, norekin gabiltzan, baina gaurkoan eta saiatuko gara pixkanaka elkarrizketa gehiago ekartzen saiora. Gaurkoan Aratz Olaizolakin gaude, Aratz prestatzaile fisikoa da eta gaurkoan bere ibilbideaz mintzatuko gara, baina gaur egun Aratz, lehenik eta behin ongi etorri eta eskerrik asko gonbidapena onartzeagatik. Okerrez ba gaude, oraintxe bertan Kroazia aldean zaude, hasteko, zer moduz? Arratsaldeon da mi esker gonbidapenagatik. Oso ondo hementxe gaude lanean. Bueno, egunerokotasun hortan, futboleko mundu hontan, bakizue nolakoa dan. Eta, bueno, lehenik eta behin eskerrak ematea zuei. Eta prest, bueno, elkarrezketa interesgarri hori, bueltatxo bat emateko. Zure ibilbidea pixka bat ikusita, badakigu Alavesen, Esteponan edo Salamankoko Unionistasen ibilitakoa zehala, eta nola izten daz, bat Kroazian NK Istra taldera. Bai, alaxe esan dezun bezala, bueno, ni Alavesen hasi nintzen, orain dela 8 o 9 bat urte izango dira. Eta, bueno, niretzat etxe moduan nekan talde hortan, 6 urte, 6 urte ibili nintzen, eta, bueno, han ematezun etxe bizitza moduko, esparru bat nuela, bueno, futbol mundu hontan, bueno, bueltak ematea nahiko ohikoa izan ohi da, eta 7 urte egon eta gero, handikan Oriol-Rierakin Esteponara jutea, bueno, atera zitzaidan edo aukera hori izanun, eta berta joan ginen, segunda refera, han urte erdiz lan egin genuen, eta gero, bueno, urte erdi hortan, bueno, Alavesek bazekin gutxi gora bera, bazitun nire referentzia batzuk nola iten nun lan, prestatzaile fisiko esparru barne hortan, eta, bueno, aukera matzeaten, nolabait, sport scientist edo, bueno, head of performance, nolabait atal hortan, NK Istrara juteko, Kroaziara, bertako lehengo mailara, eta, bueno, gutxi gora bera kontrol de la carga edo GPS esparru hortan, esku bat botatzera, eta urte erdiz honitzan, eta gero bueltatzerak orduan, bueno, berriz ere Oriol-Rierakin batu nintzen, eta berakin Unionistas de Salamankara junginan. Bertan hori, 3 hilabete zingen lan, eta, bueno, ona etortzeko aukera ateratzerako orduan, bueno, erabaki genuen, ona etortzea, eta hemen, gure ibilbide berri hau hastea, olako gauza ditu futbolak, eta, bueno,
hola izan zen, ibilbide, edo hola izan da ibilbide hau, azken urteotako ibilbide hau. Zuk aipatu berri duzu aratz, entrenatze moduan Uriol Riera daukazuela, baina pixka bat NK Aistra klubaren inguruan hitz egiteko, guk badakigu edota esango nuke oro har jendeak badakiela Kroaziako ligan Hajduk Split edota Dinamo Zagreb bezalako talde handiak ere badirela, baina pixka bat laburtzearren nolakoa dela esango zenuke NK Aistra kluba barnetik. Ligaren barnean, nik esango nuke, bueno, klub apala dela, baina urteak aurrera joan ahala, bueno, geroz eta indar handiagoa eukitzen ari dela azkeneko 2 urte hauetan, gutxi gora bera, 3 urte hauetan, baina, bueno, klub oso familiarra da, oso apala, baina egia esan, bai, bueno, azken urte hauetan asko hasi dela, eta bueno, ez dakigu etorkizunera begira nondik nora joango garen, baina bai, bueno, gutxinaka, bueno, nik uste dut helburua dela, gutxinaka, pausuz pausu pixkat, bueno, goruz jutea eta haztea, ez? Baina, bueno, neri, osea, egia esan da, hola, Espainiakin konparatuta, bueno, Alavesen gutxi gora bera maila izaten dut ligaren barruan, bueno, aldea pala eta nahiko familiarra, ulertzeko bitxeak. Aha. Behiratzen, pixkat behiratuta, 10 taldeko liga bat da, liga nahiko laburra edo, zein dira Istraren helburuak denboraldi honetan, bai ligan eta bai kopan? Bueno, a ber, egia esan, gu oin dela bi hilabete heldu ginela honea, eta ohikoa izan daiteke, ez? Baina, bueno, pixkanaka da, helburuetariko bat da talde bezala hastea, entrenatzaile berria daka taldeak hemen, hori ondala, eta gutxi gara bera, bueno, helburuetarikoa da gutxinaka hastea, kontzeptua barneratzea, eta hortik abiatuta, ligako beste taldeen aurka, gaztelania esaten bezala, detu lehiatzen saiatzea, eta hori, partiduz partidu, bueno, etorkizunera begira, ikusiko dugu, bueno, ligako azkentzea jardunaldi hortan, aber nun gauden, baina hori, egunerakotasunaren barruan, bueno, hastea, entrenatzailearen kontzeptu horiek barneratzea, eta, bueno, ligako azken jardunaldietan ikusiko dugu noraino iriste den, eta nun dakagun gure helmuga, ez? Pixka bat, zuen taldean dituzuen jokalariaren inguruan hitz egiten hasiko gara. Transfer marketen ikusi duguna da, Istrako taldea oso talde gaztea dela, bataz bestekoa 23,4 urtekoa da. Zuk aipatu du moduan gehien bat prestaketa fisikoaren arloan ibiltzen zara, talde hain gaztea edukitzeak ere badu eraginik prestaketa fisikoaren arloan, ala beste talde batzuetan ere ibilizaren tokietan berdin lan egiten duzu adinaren arabera. Nik beti esan ohi dut, adina zenbaki bat dela, entre comillas ulertzeko, zergatik, uste dutelako garrantzitsua dela, edo garrantzitsuagoa dela, jakitea, jokalari horiek nundi datozen, zer nolako lexioak eduki dituzten aurreko urteetan, zer nolako ohitura dituzten lan egiterako orduan, bai barruan, bai kanpoan, orduan, bueno, nik uste dut adina garrantzitsua dela, baina gehien bat haien egunerokotasun hortan zen nolako ohitura dituzten jakitea, bueno, haientzat plan berezi batzuk egokitzeko, edo ez, edo batzuei dosi gehiago emateko edo ez, bueno, azken finean, bai, bueno, adina kasu batzuetan garrantzitsua izan daiteke, adibidez, jokalari batzuei bai agian lan gehiago eman behar zailelako, baina garrantzitsuagoa da
guretzat, adibidez, ba hori, zer nolako lesioak eduki dituzten jakitea, zer nolako ohitura dituzten lanera egiterako orduan, bai aktibazioak dituzten ba hori, entrenatu baino lehen edo ez, eta bueno, zer nolako helburuak dituzten etorkizunera begira, ba bueno, alde batetik juteko edo beste alde batetik juteko. Mhm. Bai, Josuk aipaturiko adinaren batez bestekoaz gain ere ikusita plantilla begiratuta gaztea izateaz gain 20 jokalari atzerritar dituzuela ikusi dugu. Nola kudeatzen du edo nolako kudeatzen duzu estafak hainbeste kultura eta hizkuntza desberdin eukitzea plantillan? Inglesez egiten duzu gehiena edo zailtasunik eukitzen duzute komunikazioan? Bueno, egia esan, hori, 20 jokalari atzerritar ditugu, baina inglesez komunikatzen gea, arazori gabe jokalari guztiek ulertzen dute, eta baita estafak ere, orduan egia esan, ba, hizkuntza aldetikan ez dakagu arazo handirik, osea, nahiko desente gabiltza komunikazio hortan, badakit ba beste talde batzutan edo beste liga batzutan, ba, agian hori dakatela ba, traductor edo lako figuraren bat, baina gure kasuan, bueno, ingelesez egiten dugu eta arazorik gabe. Mhm. Jokalariei dagokienez, Aratz, badago bat euskal talde batetik pasatakoa, kasu honetan Josip Radosevic, talde askotan ibili da, Rijekan edo Hajduk Spliten bertan Kroazian, Napolin, Brondin, baina 2015-2016 denboraldian Eibarren ere izan zen, lehen mailan, gainera zu soraluzekoa zara, ez dakit taldera iritsi zinenean edo eta ondoren izan duzuen Eibarren izandako garai horretaz hitz egiteko aukera, edo berak ere badakien non dagoen Soraluze. Bai, bueno, bera Eibarren egon zan, urte erdiz, uste dut, o urte erdiz baino pixka jo, ez oain ondo goratzen. Eta bai, hitz egin genuen, bera uste dut Mendilibarriekin egon zala, eta orain dela gutxi gainera ikusi genuen, bere debuta izan zen Vicente Calderonen, Atletico Madrilen aurka, eta berak Eibarren taldearen inguruan eta baita bueno, Euskal Herrian inguruan ba gordetzen ditula oroitzapen oso onak eta egia esan orain dela gutxi gainea horren inguruan hitz egin genuen ze uste dut bere azken partidan o jokatu zuen azken partidan kasualidades edo ez Oriolekin kontran intzun Deportibo La Coruña zeolako Oriol, eta berta bere kontra jolastu zuen gaina uste dut izan zala A Coruñan, bai. Eta, bueno, oroitzapen oso ona ditu Euskal Herrian inguruan. Bai. Kasualitate galanta. Bai, egia esan bai. Eta Aratz nola da zure eguneroko lana, Istra taldean? Jokalarien plan fisikoak eta karga kontrolak nola prestatzen dituzue? Bueno, ba, guk entrenamentua, hola, pixka jendeak ulertzeko, kanpotikan ikusita agian erabatera ikusi daiteke, baina, bueno, a ber, guk entrenamentua goizeko 11etan hasten dugu, eta staff teknikoa bertara juten da, ofizinara juten da, goizeko 8:30 gutxi gora bera. Ba hori, 2 ordu terdi, 3 ordu lehenago, eta bertan ja hasten gea, ba hori, mitinak iten, pixkat dana organizatzen, eta ba orduan, ba bueno, organizatzen dugu gaur bideoa tokatzen dan, edo gimnasioa tokatzen, gero sesioan inguruan hitz egiten dugu, ze jokalari eta egongo diren sesiorako edo ze jokalari ez dauden sesiorako, eta ja hortikan, ba bueno, hasten dugu eguna, ba hori, mitinak iten, gero ja balan txiki horiek iten, bai gimnasioan, bideotan, ja 11etan entrenamentuan, eta bueno, 11etatik 12:30 gutxi gora bera, ba, entrenamentu lan egiten dugu, eta 12:30 amaitzen dugunean, ba, bueno, berriz ere ofizinara bueltatzen gea, eta egiten dugu beste mitin bat, sesioan inguruan, eta hurrengo eguneko entrenamenduari, ba, bueno, buelta bat ematen, ez? Eta nire esparruaren barruan, ba, bueno, nik egiten detena da,
lan saioak prestatzen ditut, asteko lan saioa prestatzen ditut, ba, nola izan barko lirateken gutxi bera espazioari begira, bai espazio txikietan, handietan, erdi espaziotan, ba bueno, nola da, gaitasun fisiko horiek lantzeko, eta, bueno, hori pixka bat finkatuta, gero, egunerokotasunean, ba, bueno, nik eramaten ditut, ba, GPS-ak, eta, bueno, como los tengo hori da en live, orduan, nik en directo ikusi ditzazket, ba, ze metro iten nahi dian, ez da ba, bueno, horren inguruan nik kontrolatzen ditut kargak. Eta gero, gimnasio atletikan adibidez, badazkagu ba, errehabilitatzailea edo redaktorea, eta feto performance bat, ba, bueno, beraiek gestionatze dutela, ba, bueno, gimnasioko lan horiek. Orduan, esan dezakegu alde batetik handakagula gimnasioko lan horiek, ba, aktibazio horiek, lansaio gogor horiek, gimnasiokoak espezifikoki, eta gero kanpoko lan hori, ba, bueno, kanpoko lanaz ni oten naiz, ba, gutxo gestio hortan, ba, bueno, GPS-ekin eta entrenatzaileekin eta beste asistenteekin. Hola izango zen pixate gainetik. Arlo fisikotik pixka bat haratago aratz, azkenean zu beti zaude hor zelaian, partiduak ikusten, entrenamenduetan. Aipatu dugu lehen federazioan, bigarren federazioan edota nesken lehen mailan ibilitakoa zarela. Azkenean maila bakoitzak eta herrialde bakoitzean dagoen futbolak baditu bere berezitasunak edo bere ezaugarriak. Kroaziako ligaren kasuan edo Kroaziako futbolaren kasuan zeintzuk direla esango zenuke ezaugarri nagusiak? Ez dakit asko jokatzen den joko zuzenean, oso fisikoa den edo eta nolakoa dela esango zenuke? Ba, nik esango nuke, fisiko aldetikan, ba, bueno, desberdintasuna daudela, bai, goi mailako taldeen artean eta ba, zertxoa ez beste taldeen artean, ez desberdintasun asko, baina, bueno, zertxoa ez bai, baina nik uste, ezaugarririk garrantzitsuenetarikoa hemengo futbolean diala gazte talentudunak. Talentu asko dago, gaina gazteak, eta bai ohitura dagoela, ba, bueno, gazte hauek lehengo mailara ba, bultzatzeko edo bueno, ja jolasten hasteko. Orduan, ba, bueno, talentudun jokalari horiek, ba, bueno, aipatuko nituzke edo ezaugarri nagusienetariko bat, hau izango litzatekeela esango nuke, bai, bai. Mhm. Kroaziako ligan egungo txapelduna Rijeka da, baina historikoki talde handienak Dinamo Zagreb eta Hajduk Split izan dira. Naiz eta Hajduk Splitek ez duen ligarik irabazten 2005-etik, okerrez banago. Nola ikusten zu gaur egun Kroaziako liga orokorrean? Bi talde horiek dira oraindikan nagusienak, aldaketak egon dira. Ba, nik esango nuke liga nahiko parekatua dela, edozeinek edozein irabazi dezakelako. Egia da, bai, Dinamo de Zagreb eta Hajduk Split niretzat bi talde top diala besteekin konparatuta, baita aurrekontu aldetik bai. Gero Rijeka ere bertan badago eta Osijek ere. Lau talde horiek normalean goian egote dira eta aurrekontu aldetikan ba bueno, indartsuagoa dira, baina bai, historikoki eta gaur egun ere Dinamo de Zagreb eta Hajduk Split nik uste dut besteekin konparatuta pausotxo bat altuago daudela esango nuke, baina egia da ere, ba bueno, edozein irabazi dezakeela partidatan, ez? Okerrez banago aratz, duela aste batzuk etxean Dinamo Zagreb taldearen aurka irabazteko gai izan zineten. Eta iaz ere denboraldi amaieran iztran zinenean Hajduk Spliten zelaian irabazteko gai izan zineten. Kasu hartan oraindik esaterako Rakitic jokatzen ari zen bertan. Imaginatzen dut, iztran zaudenetik izan dituzuen bi garaipen handienetakoak izan direla, ez? Bertako bi talde handien aurka horrela irabaztea ez delako egunero ematen. Egia esan, bai pasan urtean eta urten, ba, bueno, talde hauen aurka ondo lehiatu gerala, eta, bueno, bai
pasadan urtean adibidez Dinamori etxean irabazi genion, Riekari bai, eta Jaidukik kanpoan, eta bueno, garaipen politikak eta jo, lehen aipatuan bezala, bueno, Istra gutxinaka goruz dijoala, eta bueno, lehen zegon, diferentzia hori, parekatu egiten dela e, jokatzerako orduan, eta are gehiagoz, bueno, etxean jokatzezunan, orduan, bueno, egia esan garaipen politak izan zian, baina, bueno, beti zaiak izaten dira, osea, aurten Dinamori irabazi genion, eta, ostras, lehenengo zati polita eta ona genuen, baloiakin eta baloi gabe, baina, jo, bigarren zatia sufritin genuen, baina, bueno, alde hau irabazteko hola izan behar da, osea, baina, bueno, landuta ere, eta hori, edozein irabazi dezake, osea, bai. Gainera, iaz, aratz, okerrez banago, Dinamo Zagreb taldea zuzentzen urrezko baloia izandako jokalari bat zegoen, orain entrenatzaile dabilen Kanabaro, orain Uzbekistaneko hautatzailea da, baina ez dakit haien kontra irabazteko aukera izan zenuten iaz, ala nolako izan zen partida hura. Partida ora, etxera torri zian, Gehien bat, diodalako ezin duelako inorrek, jende askok ezin duelako esan urrezko baloi baten aurrean irabazi duela. bai, a ber, egia esan, bai, ikustezu, bueno, Kanabaro dela eta baina zuk azkenean ikustezuna, bueno, Azure taldea da, Dinamo kontra jolasten dula, eta, bueno, azken baten, normaltasun puntu bat emate jozu, saiatzen zea beste partida gehiago izatea, eta bueno, alain genuen, eta ondo atera zen, eta, bueno, irabaztea lortu genuen, baina, bueno, hori normaltasun puntu oso esaten dute partidan inguruan, baina, bueno, bai. Argi dago, ez dagoela sufritu gabeko garaipen gutxi futbolian gaur egun. Bai. Eta zu euskalduna izanik aratz, zer da etxetik gehien faltan botatzen dezuna? Bueno, nik beti esaten dut, kanpoan zaudenean gehien faltan botatzen dezuna diala lagunak eta familia, ez? Nik suerte ona izan dut, adibidez, bai aurten eta aurreko urtean hori, paron de selecciones egoten dela, eta, bueno, etxera bueltatzeko aukera izateetela. Baina, bueno, gehien faltan botatzen detena da, hori, laguna, familia, eta, bueno, gero txuleta hon bat bai batzutan, faltan botatzen dut, eta arean joanen, bueno, txuleta hon bat jaten dut. Bueno, gehien bat hori, familia eta lagunak, bai. Oraindik goiz da jakiteko eta deno dakigu gainera futbolaren munduak gauzak oso azkar aldatzen direla. Egun batean dena oso ondo dagoenean, batean partida galdu eta dena ilun dago. Zure kasuan aratz, esan dugu Salamankan ibilitakoa zarela, Esteponan, orain Kroazian, etorkizunera begiratzen duzunean, gustatuko litzaizuke agian atzerrian horrelako esperientziak gehiago izatea, ala etorkizun batean gehiago ikusten duzu zure burua Euskal Herriko talderen batean. A ber, egia esan da, ez dakit etorkizuna non ikusiko naizen. Porque hemen, osea, futbolan munduan ikusi daiteke egunetik gauera kriston aldaketak egon daitezkela. Eta egia esan, ikasi detena urteetan zehar da, egunerokotasunaren inguruan, egunerokotasun hori aprobetxatzen, disfrutatzen, eta oraina bizitzen. Azkenean, ez dakizu bihar zer gertatuko den, eta azkenean ere ikasietena da pertsona oso moldakor bat izaten, eta bueno, saiatzea, o beintza saiatzea, prestatu eta gotera, edozein aldaketan inguruan, moldatu ahal izateko. Orduan, bueno, ez dakit, egia esan, ez dakit bertan Euskal Herrian ikuste duten nere etorkizuna, edo kanpoan, baina ikusiko dugu, pausoz pauso, eta bueno, hori, guk beti esaten dugu, eta topikoa dirudi, baina saiatzea oraina bizitzen, da aprobetxatzen,
etorkizunean ikusiko, porque nire kasuan ega ikusten baduzu, aurten Salamankan hasi nintzen, eta handikan 3 hilabetera, de repente, bueno, Kroaziara juminan, orduan, ez dakizu, mundu hontan, bueno, beste lan batzutan ez dakit, baina mundu hontan, salto asko daude, eta, bueno, zaila izaten da, etorkizunera behiratzea. Bueno, aratz, guretzako esan behar dugu plazerra izan dela, gure saioko lehen elkarrizketa da, eta bai Istraren aldetik eta bai zure aldetik erraztasun asko izan ditugu elkarrizketa egin ahal izateko. Asteburu honetan eslaben beluporen aurka duzue, haiek 3. postuan dira, 21 punturekin, zuek 5. 19 punturekin. Zorterik onena opa dizuegu, eta beste behin, eskerrik asko eta nahi duzunean, hau da zure etxea. Ondo izan. Ni esker zuei gonbidapenarengatik eta baita sorte ona bidaltzeagatik. Ni esker. Bai, hemen gertutik jarraituko ditugu Istraren emaitzak, astebururo, beraz, zorte on berriro ere, eta ea, dena ondo joan. Eskerrik asko zuri eta besarkada bat. Ni esker, besarka bat, zuei. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zaru gari ez gara jarda ezagun bertain jokalari